Ze, eta OL herria ze, garaio nahian izaten da, laiztar hasiko da izen ematiena. Bai, urrieko 29 zabalketan daue. Emungu izena, ez da? Bai. Hori bai, aurten hau oso guretx, gu ez tarra. Auskalo. Honeik oso gauza. Horri garantai. Baina, igual da. Duk aurten txakamo eta adi. Publikoen sarisa bintzet testuetako. Kuadrilla dana gaztelekura pango da emanaldia ikustera. Eta hola esan dira. Aurten, danak egon dira, lauretan gaztelekoan. Sarrera handia. Eskerrik asko. Herri asko. Hori bai, niako susmo aurten zoze diferentia jarriko da. Sari berezin bat, o leku diferentia. Nik aurtengo lekuak pentsatu dago konezkero. Bai, ze aurten zazpiretan, atzerapen barik lan entregauta. Eta gaur dutxe, hori gara honena. Aurten gaina lutxa 8etan da. Perfecto. Eta gero zuzenian, emanaldia. Bai, bikain. No zen? Bai, bogin bogai. Horra, favorez.